Datorren domekan, inoizko referendunik komplikatuena egingo dute Suitzan. Diru sistema goitik bera aldatu ala ez erabakiko dute. Zehazki, herritarrei galdetuko diete, ea aurrerantzean diru subiranoa erabili nahi duten. Galdera horri erantzuteko, lehen-lehenik jakin behar da diruak nola funtzionatzen duen, eta Suitzarren uneko 78 ez daki. Seguruenera Euskal Herrian ere antzekoa alizateke ezagintasun maila. Labur-labur bada ere, aleginduko gara esplikatzen nola sortzen den dirua. Bai, kontrakoa badirudi ere, zirkulazioan dabilen diruaren 100% bakarrik sortzen du banku zentralak. Gainontzeko 80% banku komertzialek sortzen dute. Bai, biletek eta txamponak banku zentralak jaulkitzen ditu, baina bankuetako kontuetan ageri zaigun dirua, diru digitala alegia, banku komertzialek sortzen dute. Pertsona batek, banku batean kontu bat zabaltzen duenean, bankuak ez du dirua kutxa gotor batean gordetzen. 100 € sartu baditu, bankuak 10 gordetzen ditu badezpada, eta gainontzeko 80 € erabiltzen ditu beste norbaiti urliari kreditu bat emateko. Zure kontuan agertuko da 100 € daudela eta urliarenean 80 € daudela. Horrela, 100 €tik 180 sortuko dira bat batean. Bai, eta lehenago edo beranduago, urliak bankuan sartuko ditu 80 €, eta bankuak berriz ere 110 gorde eta gainontzeko 81 € kredituan emango ditu. Eta horrela, 10 aldiz errepikatzen da prozesua. Eta ara, dirua biderkatu egiten da, eta 100 €tik 1000 sortzen ditu bankuak. Suitzako momo mugimendua sistema horren kontra dago. Bankoek dirua zorraren bizkar sortzen dutelako. Proposatu dutena da bakarrik diru subiranoa ibiltzea zirkulazioan. Hau da, soilik estatuak erabakitzea zenbat diru behar den banku zentralaren bidez. Uste dute zor krisiak saihestuko liratekeela, bankuak erreskatatu beharrik ez legokeela eta herritarren bankuetako kontuak seguru egongo liratekeela. Bai, ez da erraza izango igandeko galdeketan diru subiranoaren aukerak irabaztea. Parlamentua, bankuak eta patronala kontra daude eta herritarren 149 ere bai. Dudatan dabiltza herritarren 116 eta haien jarrera erabakigarria izango da. Suitzan diru eredu aldatzeak lurrik arazo dezake inguru hurbilean, eurogunean bertan urrutirago joan gabe.